Bueno, ongi etorria gaurkontan gorko guain neko lehenengo kapitulotara. Gaurkoan, Moredan, usta bilketaren 29. edizioak. Así que ongi etorriak eta gozen, a ber, zer dagoen ikustera. Estamos acostumbrados a jugar pregones y a acústicos, pero hemos preparado mejores canciones para toda la entrevista. Bueno, ez duzu ikusten, baina jendez lepo dago. Jende autobusen eta etortzen da, munduko txoko bazter guztietatik. Eta orain artean, txuriekin hasi gara, nobedadea izan dugu gaurkoan. Txuriekin jona, lehenengo Fernández de Pirola, eta geroago Tierra, Labastiako Tierra, eta Sanbarra dago Fernández de Pirolaren txurila. Askok izan dugu, lehendik ere ezagutzen genuen. Fermentazioa eta barrikan egiten du, baina Tierrakoa izugarri ona, ze, bueno, zur kontu hori frutarekin oso ondo uztartuta zuen eta egia esateko izugarrizko zuria. Tierra, bodegas Tierra, Labastiakoa, hartzeri baduzue, izugarri ona. Eta horrentxo ikusten duzue, hemen buru alboan daukadana, ja, beltzekin hasi gara, eta beltzekin beti ere guri gehien gustatzen zaiguna, urtekoak noski, kriantza reserva eta gran reserva kontu horiek, guztiz mespretsatuaz. Así que, horrentxe, justo, zer zan, Jekora edo? Jekora. Jekorako Juan Campion. Juan Campion edo lako konturen bat, listuak izan geha, eta urtero, usta biltze jai hau baino lehenago egiten den txapelketaren, erresultatuak ikusi ditugu, eta hau da bigarrena. Eta hori saiatuko gara, lehenengoa eta hirugarrena probatzen baita. Eta, Beatrizek izan dunez, Beatrizen moduzkoan kampion. Primera. Mora guztu izugarria, tempranilloa da noski, bertoko ardo beltz guztia bezala ze, eta oso gustagarria. Beraz, hori ere gomendagarria, Juan Campion gaur. Bueno, bilatu Googleen eta agertuko da. Bueno, edatia bakarrik ez, jateare, komeni da olako kontuetan ur asko edatea. Lantzigoko mendi ardo gaztea, freskoa, horrentxe berton, ontziek. Hortxe dago. Hori ere, on askua. Oikos zerritakoa. Eltziego. Oikos eltziegokoa, zaigu hirugarrena gelditu zen txapelketan. Ez zaigu askori gustatu, baina mendi hau, Lantzigoko mendi hau, eleante askua. Beraz, bueno, gogoratu ere, gaizki izendaturiko Errioxa Arabar horretan, berez hori, Sonsierra Navarra deitzen da, eta Alfonso Zortzigarrenak konkistatu ezin zuen Lafar lurraldea izan zela Gasteiz jauz izanean. Beraz ez dakitzera ezertarako asmatzen dituzten izenak, hau Nafarroa, Nafarroako Sonsierra denean. Badakizue ardo ohikoena gaztea dela, macerazion karbonika ditzen duen hori, eta kriantza reserva eta gan reserva horiek bilbotarren asmakizunak direla. Ardoa gustuko izan ezkero, edan zazute, hau, urtekua eta gozo dagoena. Bestea, gastronomikoki, igual,
gore maila batean dagoena da, baina guk ohikoan Gran Bilbao hortan, dugun ohitura, kriontzak hartzeko ohitura, hori tontakeria hutsa da, hori janaria behar duen ardoa da, eta potiorako hauetxek ditugu, Erriox Arabarreko, hau da, Sonsierra Navarrako, ardo gaztea. Egin kasu, jotake, ardo gaztea edan arte. Bueno, ez pentsa osten gabiltzenik, Arabar Errioxako, hau da, Nafar Sonsierrako, hau, hostia, tempranilloa edo, bueno, ez dakitu, tempranilloa izango da, da astatzen, Bai, oraintxe bertan, orain Pilarika egunean edo, txakolinaren ustabilke da izango du, eta hemen Arabar Errioxan, baraintxu hasiko beharko dira. Matxaia guztiz goxoa dago, azukerarekin, eta esan nahi duguna. Eta, bueno, orain justo Beatrizek egiten ari dena, bertoko jabeek eta egin behar dutena da. Ahoarekin dastatu, matxa, abertzelako azuker kantitatea duen, baina jakiteko noiz biltzen hasi behar diren, eta hori hurrengo egunetan izango da. Oraindik ez dira hasi, hemen Moredako masti hauetan oraindik ez dira hasi ustabilketan, baina oraintxu izan behar du, Eta leno, hemen gure Beatrizekin eta hitz egiten, esan diot nola hauek guztiak Espainiako erregeen antzeko diren, hauek ere borboiak dira. Klon berbereko klonak direla, eta horrek esan nahi du, aspaldianik ardoen kontu honetan edo jendea ari dela esaten nola baina espezia akituz doala. Ez duela ematen, eta garaile batzuetatik ona, masti hauek guztiak gero eta gazteago hiltzen direla. Eta guzti horrek gizakioke dugun betiko interes horretxegatik da. Nahi dugu beti hoberena izan, eta hoberena izatea horrek ekartzen du pobrezia. Eta honetan ere mastiari hori xebera ekarri diogu. Danak dira berdinak, danak dira borboia bezala, eta borboia bezala estingitzen ari dira. Hauek orain dela urte batzuk, 150 urteko masti bat ohikoa zen, baina gaur egunean 75 urtetik gora irauten duen masti bat gero eta arraroagoak dira. Beraz, hemen beste arasotxo bat. Eta, justo leheno, halako kontuak eta aipatu ditugunez, horretxekatik okurritu zait. Mastiak, Euskal Herriko mastiak, borboien antzeko ari zaizkigu bihurtzen, eta hori ez da oso ona, eta horretxekatik ere, klonak alde batera baztertu, eta betiko bide bazterretan ditugun matxoiek edo maztioiek berreskuratu beharra daukagu. Euskal Herri libre, sozialista, eta zea bat bien lortzeko. Beraz, Nafarroa askatuta eta gora gutanak. Betiko mezua izango da, oseak. Venga, goko guain. Hemendik aurrera badekizue, astelenetan, bideotxo kuriosoa ardoaren ingurukoa.